Google Mapsen erabileraren inguruan arituko naiz. Lehenengo gauza, internetetik Google Maps bilatu eta Mapsen sartuko gera. Hemen, menu honetan ematen diozute eta bueno, lehenengo eguna da hizkuntza aldatu, Euskeran ipiniko dugu. Eta hemen esan bezala mapa bat sortuko dugu. Menua sakatuko dugu gordetako emanez. Eta hemen ikusiko bezute mapak hau sakatuz sortu mapa gorde egingo dugu driven eta hemen daukazute mapa bat. Lehenengo izena emango diogu. Adibidez, bidai bat egingo dugu. Donostia Bierge. Bierge Huescan dago. Bueno, emango diogu eta ja izena ipinita gero Donostia bilatuko dugu. Hor sakatuz Donostia. Hemen azalduko zaigu Donostia. Egingo duguna da mapan gehitu. Mapa honetan baditugu kolore aldatzeko, estilo aldatzeko aukera, hemen ditugu gauza asko. Bestalde daukagu editatzeko aukera, badakizute hemen, bueno, zerbait idatzen nahi baduzute Donostiaren inguruan, Gipuzkoako hiriburua. Gero ere aukera legoke, argazki bat sartzeko, bueno, gauza asko egiteko. Vale, orain egingo dudana da Bierge ekarri. Eta hemen gauza berdina, gehitu ingo nuke Bierge. Badakizute aukera bezberdina daudela satelite moduan ikusteko edo beste modu batean ikusteko, hori geroxeago ikusiko dugu. Bueno, hemen daukagu Donostia eta Bierge. Nola kalkulatu bien artean dagoen distantzia? Oso erreza da. Hemen ikono batzu ditugu, desegin, hautatu elementua, gehitu markatzailea, marrastu lerroa eta jarraitu gehitu jarraibideak. Bueno, hemen sakatuz, Bierge daukagu eta hemen jarriko dugu Donostia. Ai? Bale. Eta orduan orain, azaltzen zaigu bideo oso. Bai? Hiru puntu hau sakatuz, urratzez urratzeko jarraibidea jarraituz, esango liguke zenbat kilometro dauden eta zenbat denbora. Bai? Bueno, eta hau da modu bat, bidai bat egiteko leku batetik bestera eta ikusteko nola egiten da.